Etxea zen, pues, Torreón, amar pisukoa. Kanpotik ikusita, dana lurrez. Marroia, pues dana daire gogoramenak, gogoramenak. Arritzen ninduen, txikitan juten ginenean, amonaren etxera, arautzen dagoen etxera, bertan argirik etzegoen ez, nola izarrak ikusten ziren? Ba, segon despatxo banetan, beti zeukan nire aita Luger, alemana, eta boltsebikeko izarrak. Eta segurazki hil zuten bere garaia.